Bueno, uste dugu... Bai, argi dago, bai, eskerkaitza gutxe egiten. Eskerrik asko, Arkaitz, eskerrik asko. Eskerrak debekatu duten kontzertua ez dela Alex Ubagoarena izan, bestela nos mata. Bueno, lehen aipatu dugunez, bueno, hace ya tiempo que en el Ricolore ya estuvimos hablando sobre la ley Mordaza y está publicado un escrito que elaboró Patxi Lafuente, que es abogado, que introduce un poquitín pues para la gente que no eso es que no sabemos muy bien en qué consiste la ley Mordaza, ¿no? Porque es un tochón. Eso pues es, al menos saber que, sobre todo en qué nos repercute como ciudadanas y ciudadanos, ¿no? Porque es muy interesante leerlo, porque cualquier persona se va a sentir, bueno, pues muy identificada, sobre todo con lo que implica, ¿no? La ley. Y este chico, Patxi Lafuente, lo que indica pues son algunos apuntes, nos ha comentado de la ley tal y como ha pasado, además como ha pasado al Senado. Eso es. Bueno, cambia un poquito todo, sobre todo el tema de las faltas. Lo que antes era una falta leve, falta grave, pues ahora cambia bastante el significado de la misma y sobre todo de las cuantías, de las multas, ¿no?, que hay al respecto. Y bueno, pues la verdad es que tenemos un poquito, ¿no?, de todo, Naya, aquí. Hay de todo. Sobre todo lo que pasa que lo más importante es que el número de infracciones, o sea, la cuantía y de las multas y el número de las infracciones, o sea, al final recogen de manera hasta casi ridícula las formas de protesta en los movimientos sociales. Sí, eso es verdad. Ahora mismo cualquier forma de protesta va a ser un acto, no sé cómo llamarlo, terrorista. Un acto terrorista. Entonces, lo más destacado sobre todo además es que va a aumentar la represión. Muchas sanciones ya las pueden aplicar con la ley actual, de hecho se nota ya una mayor utilización, pero como él comenta, pues el derecho penal tiene el atractivo para las fuerzas del orden de poder detenerte, golpearte, etc. La ley de seguridad ciudadana, que así es como se llama, les da el poder de imponerte ellos mismos además la sanción, ya que la tramitación es administrativa, no hay control judicial, solo al final, tras pagar la tasa y sobre aspectos sobre todo formales. Y por tanto su palabra tiene presunción de veracidad, que ya es justo, es lo que más necesitaba esta sociedad. Eso es. Y además, pues que por eso mismo, además de las infracciones nuevas, hay que tener en cuenta lo fácil que es pues fabricar un atestado, ya que se introducen como faltas graves, hablamos de 600 a 30.000 euros, la desobediencia o resistencia a los agentes y la negativa a identificarse, y faltas leves como las faltas de respeto y consideración. Si eres pues tan lista que exiges un derecho o que no te golpeen, o sea, básicamente, pues te vas a llevar una sanción por falta de respeto o por negativa a identificarte. Vamos, que en este momento lo que quiere decir es que los señores y los agentes van a ser los que básicamente pues digan, ¿no?, que si te puede aplicar sanción o no con tu conducta. Y bueno, pues los derechos de todas las ciudadanas y ciudadanos pues van a estar pues así, ¿no? Va a ser todo. Además, se introduce también una infracción para tratar de frenar el instrumento que más ha desmontado sus montajes y que son las grabaciones. No eso prohíbe grabar, pero está claro que lo van a utilizar para no dejar grabar. Eso es. Identifican a quien grabe y para borrar el contenido de la grabación. Eso es. Y de hecho ya lo hacen sin necesidad de ninguna ley. Pues es una ley muy amable. Yo creo que lo más gordo de todo esto es que es una ley que puede afectar a cualquier persona humana que vaya a cualquier sitio a manifestarse. Entonces, que no estamos hablando o sea, que es una cosa que es bastante preocupante, me parece, y que yo os invitamos sinceramente a que leáis este artículo de este abogado, de Patxi de la Fuente, porque de una manera muy digamos que no es un escrito muy largo, pero sí que es muy tenaz. O sea, te dice claramente en qué consiste esta ley y lo que va a suponer. Porque va a suponer que ya no solamente, o sea, incluso las sanciones económicas se disparan y al final pues vas a estar en manos de pues una vez más. Sí, desde luego, agentes. Y que no te pillen dos veces haciendo lo mismo. Algo tan grave como pedir la identificación a un señor agente, porque la segunda vez ya no es que te multen, es que triplican las cuantías, triplican o cuatriplican las cuantías. Sí. La segunda vez que le dices por favor a un señor agente, pues que no
le recriminas por identificarte, etc. Y se han visto ya además en Euskal Herria, por eso vamos a entrevistar a Asier ahora. En Euskal Herria se ha visto, tenemos ya un caso muy gore de la aplicación ya de esta ley. Beraz gurekin, ongo da orain Asier, aupa Asier? Asier. Kaixo. Aupa, Asier. Asier da gure Rikoloreko kidea diasporan. Badaukagu Gorka, Sevillan dagona, eta gero Asier dagoela hor Gipuzkoan. Zelan, ondo? Ondo. Bai, ez? Baten herrian harrapatu nozuratik. Bai, hori, bai, ez genuen esan behar, baina, jakin dezazuen Asierreke bertsofaria duela, gerozago, eta orduan orain dago bertsopoteoan, berak esan duen lez. Beraz, Gauza ziretarako prest. Oso ondo. Lehen, egon gara komentatzen pizka zer den Mozal legea, eta azkenean zuek egin dela, ez dakit, pare bat aste edo, Iraitz Alegiri elkarrizketa bat egin zenioten. Informazio eskubidea, edabideen eta boteren arteko lotura, Mozal legea eta adierazpen askatasunaz mintzo zarete Iraitz Alegirekin. Ekitaldi publiko baten bideoak sarera igotzagatik, kartzelan sartu nahi duten topatuko kasetaria da, ezta? Bai, hori da, eta justi izan zen, Urduñako gaztean badan topatuz gain, beste Dabide batzuk egon ziren, eta orain Iraitz Zalegiren kontrako 2 urtetako gartzela zigorra eskatzen dute, Mozal legeari esker. Beraz, zuek ere, sortu da kanpaina izugarri bat dago martxan orain, eta zer da kasetaritza ez da delitua kanpaina, eta zergatik jarri da martxan? Hori da, Iraitz Alegiren kasua izan da, askoretako izan da, edo bentan dire kasuan, basoa gainezka egiteko azken tanta, izan ere, Euskal Herrian adierazpen askatasunaren inguruko erasoen zerrenda luzea da, denak ezagutzen dugun bezala, iaz bertan izan genuen egunkariaren azken, historiaren azken kategoria, azkenen jamaitu dela epaiketata, oso berria dira, hemen inguruan izan ditugun erasoak, eta ere Zalegiren izan da, azkena, eta oso dirazgarria, ekitaldi publikoan non 5.000 lagunetik gora zegoen ekitaldi politiko publiko batean, kazetari asko zeuden han bertan, eta bideo bat grabatzeatik eta internetera igoteatik 16 hilabeteko espetxe zigorra eskatzen diote Iraitzari. Orduan, pizkatorre mugituta eta ikusita Espainiako estatuan ere, Mozal legearen arira mugitutako herri mugimendutik sorentzun potentea eman izan zaio, eta hemen Euskal Herrian agian hoen azkia pizkat mugitzen, Bizkaian herri mugimendua bat izan da, eta ari da goza berriak egiten, baina kazetarien aldetik oso gutxi jorratu izan da, eta lege horrek zuzenki eragiten digu guri ere baita, orduan esan genuen, badakagu legea eta badakagu kasu nabarmen bat, ez da legea oraindik indarrean ez egon oso ondo adierazten duena zein dan legearen logika, eta orduan idate genuen Iraitz eta beste kide baten artean testu, eta ziginen kazetari argazkilari eta kasetaritza irakaslei patxapa maten, beria ondo ikusten zuten, eta gure herri durarako oindela 2 hilabeteta hasitakoa, 230 edo 40 inguruko atxikimendu jaso ditugu, eta oso anitzak, ez da... Eta gorantza, ez, klaro. Eta esan oso niretzat harrigarria egintzat, gure lanbidean albistea sortzen ditugu, eta ez gara normalean gu albistean iturria izaten, gu gehu albistea izaten, eta kosta egiten da agian lehendatziko planoan jartzea, eta alde horretatik oso posgarri emandako erantzuna. Asier, zein izan da momentuz izan duen harrera jendartearen eta komunikazio munduan aritzen diren artean? Manifesta, zatezu? Bai. Esan bezala oso ona, baina batez ere nik esan nuke
apurtu izan dugula askotan, alako gaietan batzutan ematen du bakarri diela, herri mugimendutik gertu edo herri mugimenduarekin batera lan egiten duten komunikabide edo kazetari eragiten dien gauza da bezala, ez? Eta batzutan komunikabide handiagoetan aritzen dieneak, aparte geratzen diela, eta nik uste manifesto honen bitartez, lortu izan dela pizkate muga hori apurtzea, eta ia esan, ikusten oso zerrenda, denerariko jendea, eta Euskal Herri osoko, ere kontutan hartu beharrikoa da, Ipar Euskal Herriko jende askore egon badago, eta kalitate eta kantitate atletiko, ia esan, harrituta gaude eta oso pozik, porque estatu mailan ere ja sartu albiste, eta gaur bertan, segurazki, estatu mailan gaur egun irrati munduan referentzia den irratzaion ere komentatu dute. Horrengo astean ETB bateko Azpimarra saiora goaz, elkarrizketa, iraitzago agenda daka gorriz azpimarratuta, porque egunero dazkadagian 4 edo 5 elkarrizketa edo zuzera idatzi beharra, eta ia esan, lapetuta, baina itela esan da. Eta zer da, aipatu zu pizkat ez manifestuaren eta zer da egin dezakeguna Mozal Legeren aurrean? Mozal Legeren aurrean zer egin? Nik uste dut aurrena lan egiten jarraitu, ez da din izan Mozal Legearen logika lortu nahi duena da, aurrena, eta nik uste dut hori dela arriskutsuena, informatzeko eta informatua izateko eskubidea, hori eskubide bada, eta eskubidea esaten dugunean herritar guztiona da, ez bakarrik kazetariona, hau da, ez du kamera handi bat behar, ez du txaleko zuri bat jantzita behar, ez du kazetari txartel bat izan behar, gure inguruan gertatzen dena azaltzeko, deno dakigu hitz egiten, deno dakigu idazten, deno gara komunikatzaileak egunerokotasunean, eta lege hau justu dator, hori ondik ere kontrolatzera gehiago. Hau da, zein dan kazetari eta zein ez. Zeinek kubritu ez daken herri arrezi bat, eta zein egon daiteken etxegabetze batean, eta zein ez. Eta gaur egun, iraitzen kasua oso garbi adirazten du, berari leporatzen diota dela medio afin. Hau da, ez dela kazetaria, dela, antolatzaiekin harremana dakana, eta hortik aurrera ez ebez. Eta orduan, horrekin apurtu garra dago, hori eskubide bat delako, eta informatzea guztiok eskuragarri dazkagun tresnen arabera egin dezakegun gauza bat, eta egin behar duguna. Orduan, horretatik, aritzea, eta gero, manifestu honen bitartez, nik ustez ezer, lagarria dela honetaz hitz egiten egotea, eta gira zen egun hauetan ari gara horretaz hitz egiten inoiz baino gehiago, eta hori bada zer, baina ikusten badugun nazioarteko referentziak, bertan badakau estatu frantsesean, ez da Mozal Legearen antzeko, baina logika berdinetik idatzitako beste lega bat egon da, Macron legea, eta hor, gu jakin gabe, segu hasi ginen ez denuen horren berri, baina egin dute gure manifestoaren antzeko manifesto bat idatzi, eta zabaldu gizarte osoari, eta hor batu dira herri mugimenduko taldea, kazetaria, gazkilaria, gurearen antzeko, eta lortu dute azkenean lege hori atzera botatzea. Guk ezakite atzera botako dugu, edo behar indarra dagoen hemen Euskal Herriti, baina Saiatu bai. Eta hurrengo hilabetetara begira, ekimen gehiago prestatu edo prestatuko dira? Momentuz egiten ari garena da, eta hori da, ikusita ziren, pentsatu genuen, badazkagu hemen, 300 piko kazetari, komunikazio munduan ibiltzen direnak, zentzurik baldaka prentsa horreko bat egitea. Gu garenean komunikatzaileak, ez? Orduan esan geniena, eta ez du bire, tartean zadetelako izan da, hau zebera egiten egaren hau egitea, hau da, hitz egitea gai horren inguruan, bakoitza bera arlotik eta nahi duen bitartekoarekin, hori da, nahikoa badelako. Horrela begira, hor dago eta garrantzitsu bat, izan ere atzo bertan zabaldu zuten epaiketa maiatzaren 28 eta 29 izango
izango dutela, eta tartean dago iraitze zaparte eta herriko zazpikide zaparte dago Barakaldoko periko errezina. Eta bueno, horren inguruan ere zer inberko da. Horren pentsatzen nahi arena da, ikusita Euskal Herrian gero eta gehiago zabaltzen ari dira, pizkan nazioartera de jotea, eta estatu espainolean, albitzea zabaltzean gain, ingeles ez, eta beste hizkuntza batzutan ere pizka eta beria kontua mugiteli dugun, eta gero, estatkalo, jendeak esango du zer bilakatzea nahi duen Agustia, porque egia zen, 200 pertsona komunikazioaren munduan aritzen direnak, bilduta gotea, bada potere edo tresna polit bat, gauza batzuk egin analizatiko, eta ikusiko, jentu nahi duena. Oso, ondo. Asier, mila esker, eta, agurtu baino lehen, kontatu zer gertatu zaizun gaur goizean Donostiako ospitalean? Gertatu zaina da plaka bat egitera joan ezela, eta azkenean bukatu dut. Herri txiki baten erdian, ni jakin gabe. Mosalegea. Eta gainera hori zonda honena, porque, dakizuten ez, murrizketenen aurrean sindikatu nik uste guztia, porque zaren UGT-tik labera, ELA, eta dana zebenan, itxialdi bat egin dute Donostiko ospitalean sartuta, eta herri arrezien estilan ikusi duguna, banaka ez da intzakatea dituan bildutakoak, artean Barakaldoko batzuk. Eta ospitalean amaitu dute gero ere haiek zaurituta, bai? Baten bat ikusi da, bai. Zea eskomuturra eskintzaz, bai. Eta artean, beste behin ere, mozaldea ezarrita egon gabe, haren logika oso txertatuta dago poliziaren barruan, baita ertzaintzan ere, eta kasu hartan, gugan lanean ginen, beste batzuen artean, eta berriako Oderiruta Goiena eta nio, burua etorri, eta lanean eginera ikusita nahiko nabarmena bazen ere, guzutik eta gainerako guztiak eserita, gu mugikorra eskuan eta besteak eserita, eta esan da ere, kazetaria garela, eta lanean eginelan jakin jatenez, bultzaka eta oiuka atera gaituzte, gainerako guztia bezala, eta identifikatu, eta azkenean gure lana galarazi, porque azkenean kanpotik egin behar izan dugu lan, eta ez albistea zegoen lekuan, justo jendea ateratzen izan lekutik, ez alakotan, nabarmen gertzen da, indarra dakanak erabakitzen duela, zinek informatzen aldun, eta zinez. Eta zinek ez bai. Eta egon negoziatzerik. Orduan, hau indarrean dagoen, paper baten gainean hori guztia ja idaztea, gogorra da, eta horregatik da manifestuaren ideia. Oso, ondo, upada handi bat, musu handi bat, eta orain segi paseoan. Hori da, ondo pasa. Mila esker, Asier. Venga, pitxi. Bueno, agur. Ondo zai,